Kaixo artistak, hau da Babio mendia, eta Amurreko parkea, eta gaur Araño joango gara, eta agian sorpresa baten bat hartuko dugu. Horrela ikusita ematen du mendia nahiko ondo dagoela, garbi, dana naturala, ea zer ikusiko dugun, agian sorpresaren bat hartuko dugu, zeo zerrekin joango naizelako. Hauek izango dira nire armak, erabiliko ditudanak, sorpresaren bat hartuko dugu bidean. Ea ba, bidea oso horreza da. Hartzen da kale hau, Aresketa bidea, ikastolara heltzen den kalea, eta gero ja bakarrik da eskerrera, oraintxe ikusiko duzue. Justo bidean aparkaleku bat egin dute, hortze ikastola dago, eta mendia hor goian, eta hortze pilo bat kotxe sartu daitezke, kotxez baldin bazatozte, baina ni komendatzen dizuet trenez etortzea, eta horrela jasangarriagoa izango da. Renfe C3 tren lerroa, trenbidea hartzen da, eta hola, tren lerroa, beti zaten dut lerroa, trenbidea, bitu ze polita. Eta ja, bidera joateko, Babiora joateko, bide hori hartu behar da. Oraintxe ikusiko duzuen. Ikusten duzuen ez, hortze eskuman usten dugu ikastola, eta Babiora bidean, berria bidea menazten da. Oso bide polita da, batzuei atala hoetzai gustatzen. Baina niri pilo bat, poliki Amurrio erreka hartuko dugulako. Amurrio erreka da hortigoitik, mendikatik jaizten dena. Ikusko duzu. Lehenengo gauzak azten gara ikusten. Horrela hartuko ditugu. Eta ikusten? Azten gara betetzen. Hauek izan dira lehenengo gauzak. Bakarrik egin ditut metro batzuk, eta poltsa, bate, pasada bat da. Eta ea mendian, bi poltsa dakartzat badazpada, zenbat beteko dudan. Benetan, pasada bat. Espero nuen baino gehiago, bakarrik hasieran. Honek ematen du tontakeria bat dela, baina honek ere asko gutsatzen du eta animali jan aldute. Beraz, saiatu behar gara hartzen. Paperekin ere gauza bera gertatzen da. Paper hauek animali jan aldute eta jan eta betu zenbaten eta zelulosa hau zaindu behar da. Azkenean zuhaitza asko behar direlako. Plastiko gehiago, agiatu. Eta beste bat hemen. Nork botako ditu plastiko hauek. Hartuko ditugu. Honek ez dauka mailerarik, baina toallita hau botatzea. Bakarrik toallita honekin egin dezaket bideo bat. Pasada bat, zelako kaltea egiten duten toallita hauek gure tutuerietan. Beno. Eta horrela bide hau, etxegoien bidea bukatzen da, eta Babio bidean sartzen gara. Ara eskumara, hola bezarrera joan zaitezke. Aialan gaude, aianan. Eta orain eskumara. Eskerrekoa da Trigueros bidea, eta hori Burubio. Beste mendia da. Orain ikusten duzuen aran hori egingo dugu, Amurrio erreka daukana. Ikusten, Babio hortze daukagu, eta hori ikusten duzuenez, arana jeizten da eta errekatzoa dago. Hortik igoko gara eta gero beste bideare hartuko du. Bueltan ere ikusiko duzu. Begiratu. Lata zati bat, botatakoa, pasada bat. Minutu batzu baino ez dara matzagu, eta betu jazen bat dago sartu ditudan. Hau da normalean arreta gehien ematen didana. Egotea justo ontzi bat ondoan, oraindik auzo batean gaudelako eta behitu. Paperak lurrean eta gauzak. Beno eta nola ez, maskarilla bat, pentsatzen nuen baten nuela ikusiko eta bai bitu. Orduan ni hemendik etorri naiz, bide hori hartuko dut bidezidor polita hartzeko, hementxe ikusten da Amurrioko erreka, eta normalean jendeak hartzen duen bidea hortze dago. Gero jeitziaren ikusiko duzuena.
igotzen ari gara, eta bitu ze polita den dana. Ez du merezi dana zaintzea eta baitu hondakin guztiak poltsa batean eta gero sakarontzian botatzea. Eta birziklatzea noski, zelan ikusten duzue. Horiek Uzkumendian konpani dira, Peñas Negras. Bueno, batzutan nazten naiz. Oraindik ikasten ari naiz, izen guztia gogoratzeko. Nik beste Peña Negra bat ezagutzen dut, orduan nazten naiz. Peñas Negras, Peña Negra, ea ba. Oraintxe, Eskumara joango gara. Hemen ez dago ezer, lurrean, primeran, ez dugu ezer hartu behar. Hortxe Gorbeia ikusten da, Gorbeia hori da, eta bestea, Oderiaga. Orduan Eskumara goaz, bider zidor politau hartzeko. Hori bai, hementxe, ja, bat, eta bi gauza ikusten ditugu. Ditu. Zartzeko. Eta baten bat gehiago. Bi bide dira, baina ez kezkatu, leku berera goaz. Babira. Orain baso polit batean sartuko gara. Beno artistak, hortik etorri naiz, igo dut hemendik, eta ja bagoaz. Hau zera bide nagusia, hortik igotzen dena, baina bueno, gu jaitsiko gara hortik. Ez dute satirik euki handik ona, zuzeneko bat egin dudalako Instagramen, ea ikusten duzuen eta gustatzen zaizuen. Esan dudana laburbilduz, ez dela iaia ezer topatu, bakarrik larendia salsatitxo bat, eta nire bideri gustuko jarikoa dena, baso batetik pasatzea gaitik. Beno, momentuz hemen, ez dugu ezer ikusten. Seinale ona. Ze ondo. Pospozik. Benetan esan da bideo edo kontu hau egiteko pentsatu nuenean, egin nuen beste leku batean nahikotxo hondakin topatutakoa. Hemen txebabion nabaritzen da jendeak kontzientzia hartzen duela, eta beno, hortze duzu, polita ez da bidea. Hau da lehen esan dudana, papera biodegradagarria, ala ez. Uste du biodegradagarria ez dela hitza, ea honekin ikasten dudan, biodegradableen esaten den, baina ikusten papera, beste gauza bat sartzeko. Beno ja, Mendeikara heldu gara, eta Eskumako bidea hartuko dugu. Eskumako hartu dugun, konpresa bat eta guzti hartu dut. Orduan beno, gauza batzu topatzen ez. Oraintxe, Babera joteko Eskumara. Justo iturri bat utzi dugu horratzean, eta gero ara, eskerrara joan da Burubera joteko beste iturri bat ere topatzen da. Begiratu nola hartzen duan bidea. Eskumara hartuko dut. Hortxe marra bat dago bidezidor batzuk markatuta daudelako, eta bitu mendik ase polita den. Eta txakurtxo bat dator nik ustera, gaizo polita. Beitu, hortxe dago Uzkumendi, eta beste. Gaizo polita? Epa! Hortxe dago. Eta ja, hemendik, Babiera goaz. Ja topa dut lehenengo gauza, eta hemen beste batago hartzeko. Mentzatuko dut, eta esan kaizo lagunari, kaizo. Begiratu artistak. Jolas bat, ezta? Sorpresa jolasa, baina bitu zelako plastikoa hor. Beste bat. Jarraitzen dugu. Beno, hortik igo gara, eta ja, bide hartzen ari gara. Horko hartzain batekin nago, egiten, eta bitu Babio, 1,3 kilometro. Kanadiar zeharlekua pasatuko dugu. Pasatzekoa. Eta beste bat dago hartzeko. Uste du daramatza dala ja, lau edo bosto agita. Haue papera dira, papera pillo bat hartu ditut. Beno, gure hartzaina araño doa. Bueno, venga, agur. Hortze daude ardiak, eta bitu topatu dudan hemen. Lata bat. Hau honek nahiko txaden bora, eramango du hemen, Hale, haitu,
Jo, bueno, bintzat, eta hortze daude, ardien bila. Doaz, bitu polita. Por cierto, ikasi dut, aldea Orduña da Bizkaia, eta beste aldea Aiala. Bitu Gorbeia da eskumakoa, hori, eta bestea Oderiaga. Bitu ardiak zepolita. Bitu, hartzaina, ardien bila doa, ja? Eta aterako dira. Egiratu artistak, zuaiz batzuk oraindik ez dira berreskuratu egondako lehortearekin. Eta, hemen, beste paper bat. Nik uste jada hartu ditu dela 15. Molako 15 paper. Jendeak botatakoak. Batzuk ja bola bat eginda eta oso gogor. Hori da arriskutsuena, animaliek jaten dituztelako. Ikusten, babio, aiara. Begiratu, hau da esan nahi nizuena. Paperak poliki-poliki, bai, mukusapiak poliki-poliki egiten direla supergogor, eta azkenean bola txiki bat egiten da animaliek jaten dutena. Beno, eta ja, hau da ezetasunak entzeko pakete batzuetan bidaltzen dena. Hau animalia bat jaten badu, ja, hiltzen da, hau da silikato uste dut ditzen dela. Ai. Eta azkenean, babio menditontorrera heltzen gara, nahikotxo gauza, hartuta. Beno, babio menditontorrera heldu gara, eta nahikotxo gauza hartu ditugu. Ikusten, hor zulotxo bat eginda, korapillo bat egingo dut eta listo, baina nahikotxo gauza, Begiratu zepolita. Hortze Tologorri mendia dago, eta ja guzkia eskutatzeko dago. Bestea da, ikusten duzuen hor, zapalduko dut bazpada, orain txartuko dut, eta begiratu zepolita. Beno, espero dut zuei gustatu izana, agian gehiago grabatuko dut gero, Beno, babioko menditontorrean gaude, hortxe ikusten da Iluna Barra, eta hementxe daukagu gure babioko estatua pos-posik, Gorbeia hor atxekaldean, eta beno, nahikotxo hondakin hartu dugulako, gero saiatuko gara birziklatzen eta leku bakoitzean jartzen. Por cierto, harrituta nago ez ditudalako laranja eta mandarinen azalik ikusi, pos-posik. Begiratu, gu hortik igo gara, tontorra hor dago, baina zuek jakitea hementxe eskerrean bide ertaina dagoela, eta hemen sekulako aldapa eta oso bide zuzena dago, eseak egiten dituena. Beraz, babiera etortzeko, nolabait esateko, lau aukera daude. Gero laugarrena Izoriatik da, hortik beste leku batetik, egunean batean agian erakutsiko dizuet. Begiratu ze berde dagoen, eta begiratu ze plano polita, Gorbeia mendikoa. Jarraitzen dugu, gauzak hartzen. Orain bide normal hartuko dugu, jaisteko, eta hor ziurgazki pilo bat zastarra topatuko da. Pilo bat hondakin topatuko ditugu. Ea ba. Epa, begiratu zer topatu dudan. Ikusten, hau horrela ez da utzi behar. Behintzat, lurpean bai, baina hala ere esaten da azal hau berezia dena eta ez da bat ere gomendagarria hemen bertan. Ustea, ikusten poliki-poliki zikatzen da, eta jagian animalia bat ekartzen badu, baina, bueno, aditu bati galdetuko diot eta egun batean bideo bat pasatuko dizuet. Bueno, mentxego azgeizten, begiratu ze polita dagoen orain planoa, Iluna Barrarekin. Hori Burubio mendia da, beste egun batean ikusiko dugu, eta begiratu Gorbeia ze polita. Justo hortxe dago, Gorbeia hori da. Bestea Oderiaga eta Gorbeia. Hori lurtuta dagoena. Begiratu zer hartu dudan, jogur bat
mendeika ara jaitsi naiz, eta orain horma irudi bat erakutsiko dizuet non bide batzuk agertzen diren, markatuta dauden bideak. Beraz, hortik etorri naiz, Amurriora jaisteko bidea ez da hor ikusten dena, bezik eta behan dagoena. Baitu zenbat hartu duden, mendeikan nago, hemen ikusten da kartela, buru bira joateko eta badiera joateko, guk egin duguna. Eta oraintxe, hemen eskumara joan da, iturri bat dago eta bidea markatuta dago. Ikusten, hortxe Orduñako Birjina ikusten da. Hemen horma irudia dago, burubioa bio jartzen du, eta kartela. Nahi baduzue pausatu bideo eta horrela ikusi alduzue zenbat bide dauden, utziko dut, eta hemen iturria dago. Iaia argia badoa, argitu ze polita, eta poltsa bete dugu. Esango dut, kilo bat baino gehiago edo dela. Ea zer gehiago hartzen dudan bidean, eta herrira heltzean argi artifizialarekin erakutsiko dizuet. Zenbat gauza hartu ditugun erakutsiko dizuet. Venga, txarte. Kaixo artistak gaitu. Mukusapi paketea ere topatu dut. Agian 30 mukusapi topatuta. Iuna barrean gaude ia. Eta paketea eta mukusapia. Biak poltsara botatzeko orain. Eta zigarro bat ere topatu dut, filtroa. Hauek oso kaltegarriak dira txoritxoek jaten dituztelako. Eta itotzen dira azkenean. Edo gainezka egiten dute beraien tripetan, beraien zabelean, eta ezin dute bestea jan. Kaixo artistak, bukatzeko, hortzik ikusalduzue zenbat gauza hartu ditudan. Gutxi gora bera izango da kilo bat. Buruz esango dizuet, pilo bat paper hartu ditut, 5 edo lata, 7 toallita, 30 mukusapi, eta gero plastiko zati pilo bat. Mugitu aludan, zuek ikusi alizateko. Eta eskolara eramango dut, orduan momentuz ez dut birziklatuko. Zeo zer egin dezakedan. Eta aurrengoan lortu dezakedan poltsa garden bat dandana ikusi alizateko, aireportuetan dagoen moduan. Beste bat arte eta zaindu maite duzuen hori.